2021an guk organizau behar genuen San Juanetako kuadrillarteko jokuak. Eta bueno, udaletxean zezen plazan estruktura zegoan ondo, eta ezin zan horrin. Eta saiatu ginen beste gauza batzuk behiratzen, baina ez ginen akordio batera llegau gure artean. Eta hori, batek soltau zeban ideia, zeba ez dugu organizatzen torneo bat. Eta bueno, aurrera horrekin, baina hori guk ez genuen espero hau izatia, ez guk betatzen genuen torneo bat, apuntauko dira gure lagunak, baina bueno, zeo zer eukitzeko. Eta azkenian behiakatu da fenomeno batian, dela impresionanti ikusteko eta guretzako bai. Gu oso harro gauz gutaz ikustian hau zertan biakatu da. Aurten bai jolazten da 40 ekipok, eta laga ditu 7 kanpuan, ze azkenian denboran asuntua gaitxik eta beti azten gara 9etan eta amaitzen dugu arratzaldeko 8 aldian. Eta gero afari xata dakau eta horra gaitxik 40 talde dira maksimoa. Eta hori, da futbol 7, orduan dauz jolazten lau partio aldi berian. Dira 8 minutuko 2 zati. Laburra? Bai, laburra. Aseginan lehenengo urtietan zian 10 minutuko 2 zati, baina hori, ja 40 ekipokin inbia dozu 8 minutuak, ze bestela ez dut denbora emoten. Sosketa itzen dugu, grupoen sosketa itzen dugu koliseuan, gero lunch bat organizatzen dugu bai hor jendiantzako, dira 5 ekipoko 8 talde. 8 grupo A, B, C, D, F, G. Hori sailkatzen dira, grupo bakoitzeko, ez dakit bat o bi. Eta gero, oktavos, kuartos, semis, eta gero ja hori, oktavos jolasteko ja itzen da dana beko kanpoan. Eta jende guztia bajatzen da beko kanpora, eta hori organizatzen da ja foioi guztia. Saiatzen gara nahiz eta futbolian ez jolastu, izateko torneuan parte bai, ez? Lehen urtean ekarri egun DJ bat, taberna eta ditugu Coca-Colekin, hori, jendeak parte hartzeko nahiz eta futbolian ez jogaztu. Horten ja 6 ekipu femenino dauz. Horrek ja be indarra hartzen hasia eta guretzako super ondo. Eta fitxajien asuntua eta jendeak bai saiatu egin da, igual ermutik ekartzen ez dakizein hona dana, baina guk beti izategu ez dala kuadrillarteko txapelketa, eta kuadriagoak barri jolaztu lehik egula. Eta azkenian guk ez dugu nahi hau izatia futbol txapelketa bat tipo Champions onenak irabazten da denak, ez? Guk nahi dugu Eibartaron artean hori elkartasuna egoteko zeo zer eukitzia. Bai, pike baina sano. Beti ez dugu inoizuki problemarik, beti rollo sanua. Azkenian danak gara Eibartarrak, da urte osoan gabiz badanik festa guztietan danak batera, da azkenian danak gara ezagunak, orduan rollo ona torneoa. Unben, torneoa erabazi da ben ekipuari, moten jako trofeua eta sarixa, eta bigarren ekipuari bebai, eta gero ja afarixan emoten ditugu gure sarixak, portero horenari, gol honenari, gero personajeari bebai, el MVP de la noche, holako premisuak bai emote dituguz. Lehenengo urtean, torneo amaitzerakoan, esan genuen lagunen artean, joango gara afaltzera danoke Sagardotegira. Da puntu ginean 4-5 ekipo, da lehenengo urtean Sagardotegi petauta, 360 pertsona, eta urtean dakagu afarixa errebalen. 500-600 pertsona joango gara afarira. Gu beti gauz pres entzutia, jendiak zen nahi daben, o ze hobetuko zeban. Eta egisa da, asko hartzen dugula kontutan, jendiak ze pentsatzen daben torneoari buruz, eta horregatik juten gara urtero nobedadiak sartzen eta gauza barrixak sartzen, da torneoa hobetzen saiatzen.